Urteko beste egunengandik bereizten da, ez da ohiko gaua, ez da ohiko eguna. Urteko egunik luzeena eta gauik motzena ospatzen ditugu ipar hemisferioan ekainaren 21. San Juan bezperan, txarrak erre eta berriei ongi etorri emateko gaua da. Gau berezia, magikoa, errituala eta tradizioz josia. Gizateria bezain antzinakoa den jai honek denboraren joanean errito eta tradizio aldaketak bizi izan ditu, baita tokiaren araberako aldaketak ere. Nekazariek uda gurtuko zuten uztaren oparotasunagatik. Gau horretan iturri eta errekatxoetako ura botere bereziz hornitua zegoela ere uste zen, eta gaixotasunak ekidin edo sendatzeko balioko zuela. Etxe askotako atarietan oraindik ere, arpola adarrak ipintzen dira, ispiritu txarren kontra. Gaur egun berriz, sua da San Juan bezperako ospakizunaren oinarri. Suaren inguruan batuta, akelarre eta dantza artean, dibertsioa da gaur egungo jaiaren oinarria. Arrazoi tradizional eta mitologikoak, arrazoiaren gizartean ospakizunerako aitzaki besterik ez dira. Gipuzkoan, suaren inguruan dantza egiteko ohitura ez da berria. Oraindik ere, hainbat eta hainbat herritan, San Juan bezpera eta San Juan eguna dantza eta jaiaren sinonimo da. Horietako 3 aukera erakutsiko dizkizuegu jarraian. Arrasateko eta Eibarko San Juan bezperan egiten dituzten errementari dantza eta dantza garaikide bat ekarriko dizkizuegu. Eta Tolosan, San Juan egunean, goizean egiten duten bordoi dantza. Mila 1983az geroztik eta Dragoia lagun Arrasaten suaren inguruan egiten dute errementari dantza. San Juan bezperarekin eta suarekin lotutako dantza honek urte asko daramatza Arrasateko San Juan jaietako dantza erreferente izaten. Suak lana ta jaia martxan jartzen ditu, bata itxungi data bestea isotu.
Saba, urteko gaurik magikoena. Urteroko moduan, untzagan elkartu gara, espiritu txarrak usatu eta uda behar den moduan hasteko. Baina San Juan zua isotu aurretik, akelarre berezia ikusteko aukera izango dugu, hemen elkartu garen guztio. Prest ditugu Nerea Lodozaren dantza garaikideko neskak ikuskizun izugarrisa eskaintzeko. Eman diezaiegun behar den moduko ongi etorrisa dantza garaikideko neskei! Euskal Herriko herri gehienetan euskal dantza tradizionalak dira San Juanetan protagonista. Ez da hori Eibarko kasua. Duela urte batzuetatik San Juan zuaren inguruan dantza garaikidea egiten baitute, herriko dantza garaikideko kideek. San Juan egunean dantzatzen dira Tolosan Zortzikoa, Bordon dantza eta aurreskua. Goizean goizetik Tolosako kaleak lizarrekin apainduta eta mesa nagusiaren ondoren, Bordon dantzariek San Juan Zortzikoa dantzatzen dute. Arratsaldean egiten da Bordon dantza. Dantzaren egitura ezpata dantza batena da, ezpatak beharrean bordoiak erabiliz. Euskal dantza tradizionala berria ala zarra zein garaikidea izan, San Juan jaiak dantzarekin lotutako ospakizuna dira. Gipuzkoako herria guztietan aurki ditzakegu San Juan zuaren inguruan egiten diren dantzak, baina guztiak hona ekartzerik ezin.